ofiziala! Bada garaia! Euskara ofiziala! Bada garaia! Euskara ofiziala! Euskaraz bizi nahi dugu! Arratsaldeon, kohesioa, berdintasuna eta justizia aldarrikatu ditugu gaur. 3 zutabetan heldu gara ona. Zutabe horiek osatu ditugun pertsona guztiek gure bizipenak ekarri ditugu. Honela bada, hitza emanen diegu Unai Arellanori, Nekane Otamendiri eta Saioa Crespori. Hiztegiak dio, kohesioa dela elementu guztiak elkartuak dituen multzo baten ezaugarria. Hiztegiak ere badio, barneko erakarpen horrek eragozten duela tentsio batek batasun hori haustea. Bada gure multzoa, Nafarroa, zatituta dago lege bidegabe baten erruz. Baskoentziaren legea zena orain euskararen legea da tentsio horren eragilea. Lege horren eraginez, Nafarroan hizkuntzaren lurraldea ez da osorik ageri eta ukatu egiten digu euskararen bidez Nafarroa josteko aukera. Hizkuntza zonifikazioak kategorizatu egiten ditu Nafarrak. Eskubideak aitortuta dituztenen eta eskubiderik ez dutenen arteko bereizkeria eragiten du legeak. Nafarrei hizkuntza eskubideen berdintasuna aitortzea, pertsona guztien duintasuna zaintzea da. Ez da naturala euskaldunok pairatzen dugun bidegabekeria. Justizia eskatzen dugu, demokrazia eskatzen dugu, ez gehiago ez da gutxiago ere. Gaur, hemen bildu garen Nafarrok, desio dugu gure ondorengoek gogoratzea nola lortu zen garai honetan benetako aldaketa Nafarroan, eta nola hasi zen bidezkoagoa izaten euskaldunokin. 3 zati egin dute iparretik egoraino. 3 zati egin dute baina hizkuntza haizea da. Ta haizea ezin da ebaki. Kontua da, hemen, aurreko lagunek esan diguten bezala, justizia, kohesioa eta berdintasuna ditugula jokoan. Kontua da, hemen ezin dela bizikidetza ardatz izango duen gizarte bat eraiki, milaka herritarrak legez eskubidez gabetzen ditugun bitartean. Kontua da, behingoz, eta hitz hori asmartzen ari gara azken asteotan,
behingoz, herritar guztiei eskubide berdinak aitortuko dizkien lege baten beharrean gaudela. Eta badakigu, juridikoki, horrek irtenbide bakarra dakala. Nafarra osoan ofizialtasuna zabaltzea. Hurrengoan, etxe horretara joaten azenean, ofizialtasunaren mamua ikusten duten hoiei, eskara bat egin beharko diet. Zoazte euskara ofiziala ez den eremuetara, eta esailezue herritarrei, euskaraz biziten duten herritarrei, eskubide hori ez diezuela aitortuko. Alegia, bai, zuek esan herritarrei, eskubide hori ez diezuela aitortuko. Euskarak merezi du lurralde zabala Nafarro osoan. Euskarak merezi du lurralde zabala Nafarro osoan. Euskarak merezi du lurralde zabala Nafarro osoan. Ofiziala, bueno, mila esker. Segi borroka.